Apa, goga saioa eta... Eta ni oier, agatoz aurkezten Txatxilipurdiko udaleku ibiltariak. Izango diela, ostaietik 6-tik 13:00. Udaleku ibiltari hauetan uztartuko bai itsasua eta mendisa. Eta jungo ga Bergaratik Mutrikura. Eta hor ingo ditugu ekintza desberdinak, gauelak adibidez, edo baitza kultur elkarte desberdinakin solasaldiak, holan. Eta jende pila bat ezagutuko ditugu. Saioa eta oier ezagutzen. Emotikono bat. Dauena holan begiak itxita, baina begi bat olankoti, eta hori. Bola, indarran. Janari bat. Hoxa. Janaria zindua patata tortilla. Natur elementu bat. Lurra. Ura, bai. Abesti bat. Ager baskono neskatasuna. Askatasun ipuña kodolkiak ordainetan. Udalekutako momentu bat. Gauela. Gauera, bai. Gauerako zonak, bai. Anima! Animau! Yeah!